Gizartean bizitzeak besten ideianganako errespetua eskatzen dau, norberaren ideiengandik berdintzuak izan edo ez. Aniztasuna balioztatzea eskatzen dau, eta beste kultura batzuk onartzea. Kultura aniztasuneko hezkuntzak izaera inklusibo edo barneratzailea dauka bere oinarrian. Testu inguru honetan, pausatzen da Lau Azeta ikastolan, kultura aniztasunaren inguruko unitate interdisziplinarra DBH-ko lehenengo maila. Get on your feet. Everyone is moving it. Open your Bai, konturatzea apuruet, ba, euren bizitza zelangoa den eta zelango esfortzua egin behar da den, ba, ona etortzeko eta bizitza hobeagoa eukiteko. Chatting with the baba, opening the chakra, boom. Sab kuch milega, living in the vega. This is the moment of bloom. One more child when you look from the side, everything looks so small. Shwaya shanti, fell in love with shanti. This life is like a mixing bowl. I'm the rickshaw, I'm the child.